Niretzako euskara ama hizkuntza duten guztienentzako euskara entrenatzearen onurak ekartzen du euskara arlo guztietan erabiltzeko aukera. Hau da, ez bakarrik zuen bizitza lagunekin edo eskolan edo egotea, baizik ere kirolean ere ulertzea euskaraz bizi daitekeela eta bizitzeko modu badela. Euskara egunerokotasun batean ikustea, ez? Talde lanak eta talde kirol taldean pozak, desatseginak badaude eta entrenamentuetan bai lehiaketetan euskara normalizatu eta egunerokotasun hortan ikustea oso pozgarria da. Gure etxean euskaraz egiten dugu, ikastolan euskaraz egiten dute eta hortaz logikoa eta naturala da kirola eta aisia ere euskaraz egitea. Euskaraz entrenatzea gustatzen zaidana da euskaraz ikasten dudala. Bai, guk euskaraz aritzen baldin bagea entrenamendutan eta gero behaien artean edo ikusten dute normaltasun hori dagoela eta entrenamendutik aparte eta eskolan eta nik uste errexago ingo dutela euskaraz. Kirol jarduera bakarrik ez, beste hainbat eta hainbat jarduera herrian egiten diren jarduera guztiak euskaraz direnek, Oiartzun Kirol Elkarteak ere saiatzen da kirola euskaraz bizitzea Oiartzun Kirol Elkartearen barruan. Batezko inguru bat daukagu eta horren arabera azkenean daukagu hizkuntza bat dala gure herrikoa eta asmoa dena gure inguruan eta arron elkartean eta gazteentzat hori egotea barneratua. Euskaraz entrenatzea gehien gustoko dudana da esfortzua, zeren ez naiz pertsona bat oso euskalduna bakarrik eskolan eta horrela, eta niretzat esfortzua hoberena dela. Niretzako gurasoek badaukagu zeregina alde batetik eredu izan, bertan gaudenean partiduetan eta gure artean ere helduen artean euskaraz aritu, beraiei ere. Dakigun mailetik, izan daiteke elkarrizketa osoak edo animatzeko, haupa aurrera goazen, esan hitz soilak ere erabiltzeko. Beste alde batetik baita ere motibatzeko, beraiek euskara erabiltzera eta erabiltzen dutenean ere ispilu lana egiteko, adierazteko ondo euskaraz aritu zaretela edo konturatu naiz. Eta beste alde batetik eremu informaletan ere lagunen artean jolasten ari direnean guk ere eragin dezakegu beraien hizkuntza ohituretan, beraiekin euskaraz jolasten aritzen bagara.